Kaixo, hementxe berriro. Oraingoan ikusiko dugu zelan aritu balio askoko juntagailu hauekin, ut edo kum edo kuot batzutan. Bai, hasiko naiz ut honekin. Bueno, perpausa baten aurrean betiko teknika erabiliko dugu. Lehenengo, aditzak aztertu, ikusi, begiratu zenbat perpausa dauden. Kasu honetan errez jarri dizuet, ez? Daukagu zunt, ara. Zunt, aztertuko dugu, pluraleko hirugarren pertsona, orainaldia, aditza dugu, eta orain jarriko dugu beste kontzeptu berri bat, ez? Ikasi egin duguna edo ja kontrastatu egin duguna. Indikatibos dago, orain ja garrantzitsua esango zaigu. Eta beste aditza, narro. Narro hemen dugu singularreko lehenengo pertsona, orainaldia baita ere, aditza, bere funtzioa, eta baita indikatibos. Bueno, daude bi perpausa, ikusi behar dugu zein da bi perpausa hauen arteko muga, ez? Nun dago lokailua? Ba, ut. Orduan badakigu, ut honekin, lokailu honekin, menpeko perpausa hasi egiten dela, eta hemen bukatu egiten dela. Ze menpeko perpausa mota? Hori, momentu honetan zehaztea ez da erresa. Orduan lagako dugu azkeneko momenturako. Goazen ezagutzen ditugun elementuak aztertzera. Bueno, lehenengo esaldi nagusia. Horrekin arituko naiz. Bueno, zunt, aditza. Plurala bada, behar dut sujetorako nominatibo plural bat, eta hemen dakat res. Nominatibo plural femenino. Bere funtzioa sujetoa. Bueno, nik egin dezaket honen itzulpena, gauzak zehazten joateko. Res, bere esan nahi, lehenengo esan nahi emango dut, gauzak, gero orraztuko dut. Gauzak, eta zunt, edo dira, edo daude, bi aukerak jarriko ditut, gero erabakiko dut zeinekin geratzen naizen. Gauzak dira edo daude. Bueno, bale, pues erresa. Orain, menpeko perpausarekin. Narro, singularreko lehenengo pertsona, bere sujetoa izan behar da ni orduan, ez dago idatzita, beraz sujeto eliptiko bat, ego. Bueno. Azkeneko hitza daukagu tibi. Tibi da pertsona izen ordena, datibo, singular. Maskulino edo femeninoa den ez dut jarriko, zeren biak izan daiteke, edo izan daitezke, eta orduan testu inguruan ez du aipatzen maskulino femeninoa den, lagako dut ipini gabe. Eta bere funtzioa, zehar osagarria. Vale. Eta, geratzen zait, ut. Vale. Ut da lokailua. Bueno, orduan, ekarri behar dut burura, ut lokailu honen balioak, nila ikasita ditudanak, eta repasatu teoria. Orduan, zer dago gogoratu behar duguna? Ut lokailuak etortzen da lagunduta bi modutan, edo aditza indikatibos dagoela, edo aditza subjuntibos dagoela. Ut eta indikatiboa hartu dezakete balioa da edo enean, eta orduan sartuko du denborazko menpeko perpausa, edo bezala. Eta orduan sartu egiten du konparaziozko perpausa. Eta subjuntiborekin datorrenean izan daiteke ela, konpletiboa, zeko, helburuzko perpausa, arren, kontsesiboa, edo konsekutiboa, hain zen garestia, ezin izan nuen erosi, edo alako zerbait. Bueno, orduan, zer da orain kontutan hartu behar dudana? Ut lokailua esaldi zehatz honetan dator indikatibo batekin. Eta horrek eramaten gaitu justo konsideratzera edo pentsatzera hauetako bat dala, hauetako balio bat izan behar dala. Eta esaldi zehatz honetan, subjuntiboan eukidetzaken balioak baztertu behar ditu. Orduan erresagoa da, zeren orain bakarrik pentsatu behar dut, aukeratu behar dut bi hauen artean.
Orain ez baduzue garbi ikusten zein den bere balioa, egin dezakeguna da ut hori, uten lokailua itzuli gabe utzi eta eman testuinguruaren itzulpena, osea, testuinguruko hitzen itzulpena. Tibi zuri eta narro kontatzen dizut. Hau da ziur dakiguna. Gauzak dira edo gauzak daude zure kontatzen dizut. Eta orduan zer egiten dut orain? Ba, jarri hauetako bat. Dizut, dizudanean. Honek zentzua dauka? Gauzak daude zuri kontatzen dizudanean? Edo hobe esatea gauzak daude zuri kontatzen dizudan bezala. Bueno, garbi dago, ez? Honek hemen ez daka zentzu handirik. Orduan, orain, ziurtasun guztiarekin, esan dezaket, menpeko perpausa hau da menpeko perpausa konparatzailea. Eta gero, nahi baduzue esaldi hau hobeto landuagoa idatzi, gauzak dira edo gaiak dira, gaiak daude, egoera dago, ez? Hori ere esan dezakegu, egoera da edo dago zuri kontatzen dizudan bezala. Bai? Ondo? Ulertzen da?